Zine kontuak orain, Espainiako 3 pelikula Oskarretarako lehian egoten saiatuko dira Zambrano, Villaronga eta Almodóvar zuzendarien lanak aukeratu dituzte. Entzun. Almodóvarren La piel que habito da Espainiako Akademiak hautatutako 3 filmetako bat, atzerriko hizkuntzan egindako film hoberenaren eta zine mexikarraren Ariel saria lortzeko. Film luze honetan zirujau plastiko baten historia kontatzen da. Bere emaztearen heriotza dela eta ura salba zezakeen teknika bat bilatzen hasten da, gizakuri batekin esperimentatuz. Aurten Almodóvarrek konpetentzia indartsua izango du. Agustí Villaronga por Panegre. 9 goia irabazi dituen pelikula honek, gerra osteko urteetan kokatzen gaitu. Zehazki Kataluniako landagune batean. Benito Zambranok zuzendutako ahots lokartua izango da Hollywoodeko Oskarretara aurre hautatutako 3. pelikula. Eta asteazkenean izango da estreinaldia, hemen, Kursalean, aurtengo Donostiako zinemaldian. Pelikula Espainiako Gerra Zibilaren hurrengo urteetan girotuta dago, eta bi ahizparen arteko harremana du ardatz. Biek mendian izkutatutako gerrillari klandestinoekin harremanak dituzte. Hilaren 28an jakingo dugu, 3 zeinen alde egingo den apustu sariak irabazteko.